saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Altsasura hurbildu gara Edurne Urizar ezagutzeko. Bartzelonan lan egiten du, baina Texasen ere bizi izan zen. Hauxe da bere esperientzia. Houston 2.200.000 biztanle inguru dituen Estatu Batuetako hiria da. Texas estatukoa, hain zuzen ere. 1896an sortu zen eta ospea dauka besteak beste hor NASA espazioaren gobernu agentzia. Eta Texas Medical Center, munduko medikuntza zentrurik handiena, kokatutak daudelako. Egunon Edurne. Kaixo, Aiba. Zer moduz? Sondo. Bueno, ongoa dugu Edurne Urizar. Bueno, ba, Altsasukoa naiz. Ikasi nuen Iruñean, Nafarroko Unibertsitatean, publizitate eta harreman publikoak. Eta orain, Bartzelona nari naiz lan egiten. Publizitatean? Bai. Baina hori ez da izan Nafarratik kanpo egon zaren lehen dabiziko aldia, ez? Ez, ez. Lehen egon naiz Houstonen, Estatu Batuetan. Egon nintzen 6 hilabetean, praktikak egiten. Eta oso esperientzia ona izan zen. Orain dela zenbat? Orain dela 2 urte. Eta hori, oso esperientzia positiboa orduan? Bai, niretzat bai. Ezagutu nuen beste leku bat, ta, bueno, beste jende, beste kultura, eta bueno, esperientzia ona izan zen. Eta betidanik nahi zenuen hori atzerrira joan edo bapatekoa izan zen? Bai, betidanik atzerrira joatea ba, hori zen nire puntua ez, baina bueno, aukera hau sortu zen eta ara joan izan. Horain kontatuko diguzu. Bai. Orduan kontatu diguzu hori Houstonen egon zinela praktikak egiten, bai. Eta zergaitik Houston? Bueno, ba, niri ez zitzaian importa Houstonera, San Franciscora joatea, baina bueno, Houston, Texas, beti, ba, ez dakit, beti da superamerikanoa, ez, eta bueno, hori ikusi nahi nuen ere. Eta bueno, Houston sortu zen aukera, eta bueno, ara joan nintzen. Eta nolakoak izan ziren prestakuntzak? Ba, oso erraza. Ba, unibertsitatea gestio guztia egin zuen, eta bueno, bisatua ere kontsulatua enkargatu zen, eta bueno, oso erraza zen dena. Ze hori praktikak egin zenituen kontsulatuan? Bai, Espainiako kontsulatuan, eta oso gustora. Eta hizkuntza orduan, ze ingelesa beharko zenuen ez, baina gazteleraz ere... Bai, bueno, ni nengoen kultural departamentua, eta bueno, han... Ingelesa asko erabili behar nuen, ze egon behar nintzen beste museoekin kontaktua, eta bueno, baina bai, gehiena erderaz. Eta Mexikoren gertutasuna nabaritzen alda hizkuntzan adibidez, gaztelera asko? Bai, Mexikar asko daude eta latino asko, baina ez dute hain beste erderaz hitz egiten. Nire hori ba, sorprendituz nintzaitan, ze ba, pertsona batek Benito Pérez, eta esaten zuen, ba ez, nik ez dut erderaz hitz egiten, only English. Ba hori zen, ezagite. Eta zure aldetik zer modu hizkuntza maila ingelesa, ara joan zinenean? Ba ni nintzen, nire maila zen oso ona, baina gero ja bueltan, ba, bueno, ingelesa oso ondo hitz egiten nuen. Eta, bueno, gero hemendik etxea lagunak dena hau ustea, zen nolako prozesua izan zen? Ba, izan zen gogorra, zen nire lehen aldian kanpoan, gainera atzerrian, eta, bueno, izan zen pixka gogorra, baina, bueno. Baina gogo handiekin. Ja, bai, bi aste pasa eta, ja, ondo. Eta joan baino lehen, hango norbaitekin jarri altzinen harremanetan edo etxea bilatzeko, nola izan zen? Bai, ba, han zegoen beste neska bat praktikak egiten eta nirekin jarri zen kontaktua eta berak lagundu
zitzaidan pisua bilatzeko, eta bueno, ba, pixka bat, konsejo batzuk eman zidan, bueno, oso ondo, bai, sorte asko izan dut. Ze orduan ara ailegatu zinenean kontsulatura adibidez, zure adineko gutxi gora bera... Bai, zeuden ba, jende gaztea, eta bueno, ongi. Ongi. Texas, orduan estatu batuak. Bai, mira. Nolakoa da geografikoki? Ba, geografikoki da, dago Golfo de Mexikon, eta hori, ba, oso Mexiko pegatu da, eta, bueno, sur de Estados Unidos. Paisaia nolakoa da? Ba, desertua dena, ez dago, bueno, igual, ezakit beste aldean, baina ni nengoen aldean, ba, ez zegoen montainari, mendiak, ez zegoen ezer, dena desertua. Kaktusak eta horrela ere? Bai, bai, hori da, pelikuletan bezala. Eta eguraldia? Eguraldia oso beroa, abenduan bero asko egiten zuen. Bai, zen nire urtebetetzea da azaroan, eta zen nire lehen aldia urtebetetzea ospatzen piztina batean. Ha, ze guai! Bai. Eta, beno, demografikoki jende asko bizi da Houstonen? Bai, uste dut dela estatu batuetako hirugarren hiri handiena. Hirugarren, laugarren azaketan ni. Eta hori nabaritzen zen, Altsasurekin konparatuz? Bai, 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 nabaritzen zen asko. Baina, bueno, ez da jende kaleetan ikusten, hori ez dakit zergatik, baina jende asko dago, baina ez da ikusten kaleetan. Bero handiagatik, agian? Bai, uste horregatik dela. Dena jende kotxez mugitzen da, eta, bueno. Eta nola esango zenuke, bueno, nola definituko zenuke gizartea? Ba, fisikoki, ba, dago, ba, obesitate problema hau, eta, bueno, bai zen, nabaritzen zen, ez, de jende asko, ba, lodia, ez, obesitatearekin, eta, bueno, hori zen, gehien, ikusten zuena. Ze janaria eta hori beti ba hori McDonald'sa ba, entzuten dena. Pero beti jendea ez du etxean jaten, ez du etxean sukaldean, ez daude asko sukaldean, eta bueno, beti jaten dira kanpora jateko edo afaltzeko. Eta Coca-Cola asko edo... Bai, Coca-Cola asko, edari asko azukrarekin. Bai. Eta, bueno, hori, ze esan duzuna, obesitatea, eta ere beste polemikoa den beste gai bat, eta Texasen, bueno, famatua dena, armen kontua adibidez, bai. Hori zuk nola ikusi zenuen? Hori, harritu zitzaidan, ze nire lehenengo aldia supermerkatu batean, eta goten nintzen, ba, pixka bat, hori, ba, ubikatzen ez, non daugo, ezakit, ba, ogia, haragia, eta hori, eta jaten nintzen paseatzen, eta zeukaten pasillo bat armaekin. Eta armak supermerkatuan saltzen ziren, hori harritu zitzaidan, bai. Eta ikusi zenuen norbait erosten? Ez, norbaitek erosten ez, baina, bueno, jende asko dauka armakan, ze ez, behar, ez dute lizentziak behar, orduan jende asko dauka pistola bat. Bai, osea, edonor erosi dezake? Bai. Bai, esan zidaten lizentzia bakarrik behar duzula, arma erakusten baduzu. Osea, zinturon hau eta pixka kauboi itxura badaukazu. Baina ez baduzu erakusten, poltsan edo zerbait badaukazu arma, ba, lizentziarik gabe joan zakezu. Ezagutu altzen nuen norbait armekin? Bai, bai, jende asko. Jende asko ezagutu nuen, ba, nire lankide baten pisukidea zeukan bi pistola. Eta zertarako erabiltzen zuen? Ba, esaten dute defentsarako, ez, norbaitek etxean sartzen bada. Eta hobia bezala platerrei ematea edo horrelako zerbait? Bai, dago afizioa handia hori egiteko. Bai, nire joan nintzen egun batean kanpo de tiro batean bai. Probatzeko, ja, han nengoen, eta bueno, probatu nuen ere. Eta zer moduz? Ba, bueno, baina ez dakit errepikatuko dudan, a ber. Bueno, esperientzia bezala. Ba, esperientzia bezala, ba, bueno.
Eta kulturalki, bueno, hor Mexikoren ondoan dagoen ez ez, Mexikara asko daudela, suposatzen dut edo hori latino asko lehen aipatu duzula. Bai. Eta orain ere oso polemikoa den beste gai bat da Trumpen harresia Mexikorekin, eta hor Texasen egon beharko zen, ez? Bai. Mentzat zati bat. Bai. Ze uste duzu horren inguruan? Bueno, ba, han jendea, niri ba, beste gauza bat harritu zitzaidan, ba, latinoak, mexikarrak eta oso konservadoreak direla. Orduan, ba, dira bozkatzen duenean, Partido Republicanoari bozkatzen diote. Eta hori, ba, ezakit, da pixkat, ez, kontradiktorioaz, Partido Republicanoa, ba, inmigrazioa kontrolatu nahi du, eta hori, eta, bueno, ezakit, baina, ba, bere filosofia, bere pentsamendua, ba, republikanoki da, eta, bueno. Eta, bueno, Trumpi buruz, ba, bueno, ni kengo nintzenan errepublikanoen elekzioetan zegoen Jeff Bush, Trump eta beste norbaitek. Eta Houstonen Jeff Bush zen aukera irabazlea, baina, bueno, azkenean... Bueno, interesgarria, ez, bai. Ere hori bizitzea. Bai. Eta arrazakeriari dagokionez, zerbait ikusten alda edo bereizten direla ez dakit. Bai, bai, arrazakeria asko dagoan oraindik. Ni ba daukatan anekdotatxo bat, nire lankide baten mutila zen nigeriarra eta bueno, zen musulmana, orduan ez du alkoholik edaten eta hori. Ta joan ginen taberna batera eta atean zegoen mutila, porteroa etorri zen guregana eta esan zion berari ba, oso mozkortuta zegoela, zegoen jendeari molestatzen eta kanpora joan behar zela. Eta esan zion, bueno, eske ni musulmana naiz eta ez dut alkoholik edaten, osea, hau inventatu duzu hemen. Eta, bueno. Bueno. Bueno, kulturalki hori erlijioari dagokionez edo artea edo janaria ze bueno, Mexikoren antzekoa da edo orokorrean ze esan dezakezu. Bai, Tex-Mex da janari aurkoa eta bueno, erlijioki ba oso religiosoak diran. Nire kalean zeuden hiru eliza eta zen ba ezakit 500 metroko kalea eta bueno, hiru eliza. Ta gero hau ere da kuriosoa, ez? Igandetan supermerkatuak daude irekita, baina ez zintuzu zerbezak edo alkola erosi, amabiak artez, amabitan ba, eliza edo mezak inkatzen zirenean. Hori zen kuriosoa ere, zegoen polizia bat supermerkatua eta ez zuen jendeari pasatzen duzten. Eta janzkeran adibidez ere oso kauboiak dira txapelekin eta guzti hori bai, bai, edo bai. Bai. Asko gustatzen zaie. Zegoen taberna bat country dantzatzeko eta han zeuden ba sombrerekin, botekin. Ta, bai, bai. Oso asko gustatzen zaie gauz horiek, uste. Izarrekin ere. Bai, bueno, xerife eramaten zuen izarra, bai. Pelikula bat bezala. Bai, pelikula bat bezala, eta rodeoak, eta hori asko gustatzen zai. Zer moduz rodeoak? Ba, oso, bueno, nik ikusi nuen rodeoa herri txiki batean, eta oso super tejanoa, super amerikarra, eta bueno, oso polita izan zen ikusteko, ez? Baina esan didate, rodeo handia egiten dela martxoan, eta joaten dira, ba, ez dakit, pitbull abestera, edo... Oh, bai. Zezu noiztik noiz arte egon zinen? Ni joan nintzen ekainean eta bueltatu nintzen abenduan, ia ba, gabonetara. Jo, ba, urtaro bat baino gehiago egon zinen. Bai, bai. Eta orduan guzti hau kontutan izan da, esango zenuke Nafarroarekin konparatuz ezberdintasun handiak daudela? Bai, bai, ezberdin asko, bai, bai. Lehenik eta behin, ba, hori, jendea kalean ibiltzen dela hemen Nafarroan, han ez, ni bakarrik nengoen kalean. Eta, bueno, ba, gero kulturalki ezberdin handia. Ze hori ere lehen aipatu duzula kotxez asko mugitzen direla. Bai. Horrek ere obesitatearekin zer ikusia izango du, eh? Bai, ikustu dut, bai, ez gainera diru ateratzeko, ba, ez dira kotxetik mugitzen, joaten dira kotxarekin, eta pin-pin, osea,
Eta ere farmaziara joateko errezeta badaukazu, ba joaten dira makina batera eta makina ematen diote ba medikamentua edo jo, eh? Bai. Zerbait botatzen nuen faltan? Bai, ba janaria, ez? Beti hori. Ta bueno, familia, baina hori da bi aste pasa gero, ba bueno, oso ondo nengoen, eta ni banekien ba zela temporal ditxo bat, orduan. Ez nuen asko gauza asko falta moda. Zean ze jaten zenuen? Ba, ni saiatzen nintzen, ba, hemen etxean bezala, jaten dudan bezala, ba, hori, ba, janaria prestatzeko, eta hori. Baina, bueno, Tex-Mex hori, eta, bueno, daude jatetxe asko, eta, bueno. Takoak eta horrelakoak, bai. Entxiladak eta... Bai. Hori da. Komentatzen dugun guztiarekin, nola definituko zenuke hango bizimodua? Ba, pixka komplikatu, ze denbora librerako, ba, ez daukateia denborarik. Eta, bueno, ba, pixka, ez dakit, ba, rifirrafe mexikanoekin eta latinoekin, eta, bueno. Baina, ez, bueno, nire esperientziaz, ez nuen gaizki bizi. Zuri adibidez, latino bezala konsideratzen zizuten, edo? Ez, gainera, niri esaten zidaten, ba, amerikarra ikusten nuena, eta bueno. Osa, itxuraz ematen zen itxuraz, nuna, bai. Baina gero, zekitenean mengoa zinela? Bai, esaten zidaten, Espainiakoa, bueno, eta hori Europa ez, bai, Europa uste dut, ba, dela, dagoela, hobeto ikusita ezakit. Eta latinoekin adibidez, erlazionatzeko, ezberdina ikusten zizuten, edo amankomuniko gauzak? Bai, pixka ezberdina, ez, ba, latinoak, ba, ez dakit, aukate, ia, dira, ba, herri asko, baina, bueno, gutxi gora bera daukate ohitura berdinak, ez, eta, bueno, Espainia dago hori Europan, eta, ba, bai, pixka diferentzia, pixka bat, ba, nabaritzen zen, baina, bueno, azkenean. Lanari dagokionez, ze eginkizunak zenituen zu kontsulatuan? Ba hori, ni nengoen kultural departamentuan, eta, bueno, Espainiako esposizioak edo zerbait kulturala Espainiarekin dagokionez, ba, ni gestionatzen nuen Texasera eramateko edo, bueno, beste estatu batzuetara, ze Houstoneko Espainiako kontsulatua, ba, zeukan bere gestionatzen zuen 8 estatu, ez? Ta orduan ba hori, ba eramateko esposizio bat beste estatu bat batera, bueno, hori egiten nuen. Ta bueno, batzutan ere ba tokatu zitzaidan ba bisa departamentuan bisak egiteko. Ta bueno. Interesgarria. Bai, interesgarria. Piskat ikasi nuen, ba piska bat nola funtzionatzen zuen, ba dena, ez? Kontsulatu bat batean. Ta bueno, interesgarria zen. Eta ezberdintasunak daude han lan egitetik hemen lan egitera? Bai, ezberdintasun handiak. Ze, bueno, hemen gutxi gora bera, ba, zuk egiten dituzu zure orduak, eta, bueno, etxera jaten zara. Baina han, bukatzen dute bere orduak, baina beti daude, ba, telefonarekin edo zerbait, eta, bueno, ez dute deskonektatzen. Zure kasuan orduan hori kontutan izan da denborarik altzen nuen aisialdirako? Bai, ni praktikak egiten ari nintzen, orduan libreagoa ari nintzen, ez? Ta, bueno, bai, aisialdi denbora librerako, ba, denbora neuka, eta, bueno. Eta hori, lanean ez zeudenean, ze egiten zenuen? Ba, ni joaten nintzen, ba, gimnasiora, edo ez dakit, ba, zerbait ikustera, kontzertuak, edo saiatzen nintzen, ba, beti gauz bat egitea, edo zerbait ikusi, iriko zerbait egitea, edo... Atzerrikoa izan da, zaila zen edo erraza zen hango jendearekin erlazionatzea? Piska zaila, lehenik, baina, bueno,
gero ezagutzen dituzu jendeari, eta Houstonen, bueno, Amerika, nik ezagutu nituen Amerikarrak, ba, oso, oso zabalak ziren, eta bueno, nik ez nuen problema nirik izan. Orduan, gehiago elkartzen zinen hango jendearekin edo nazioarteko jendearekin, amerikanoak edo... Bai, pixka nahaztuta, ez? Ne, Amerikarrak, Espainiakoak, Mexikarrak, eta, bueno, Marruekosekoak, eta ere, eta, bueno. Eta ingelesa eguneroko bizitzan erabiltzea, zer moduz? Ba, lehen kostatzen zitzaidan, baina, bueno, gero ia hartu nuen el rodaje eta ondo bai. Ta handik ere bidaiatu zenuen? Bai, joan nintzen, ba, bueno, nire lanean nengoen kultural departamentuan, orduan pixka bat bidaiatu nuen, ba, hori, ba, Texas ikusi nuen ia estatu osoa, ez osoa, baina bueno, ia. Ta bueno, Oklahoma, Tennessee hori, ba, ikusi nituen. Ta gero lagunekin, ba, joan nintzen Louisianara, New Orleans, ta gero ni bakarrik joan nintzen Kaliforniara, ba, San Francisco ikustera, ze San Francisco da nire hiri zakit, beti gustatuz. Eta ezberdintasunak daude leku batetik bestera? Bai, ezberdintasun handiak. Ze Texas da beri, oso beri, oso cowboy. Eta, bueno, ba, Louisiana zen, ba, oso sureinoa, ez? Hor egon zen, ba, arrazakeria handia, eta, bueno, ba, nabaritzen zen hori. Gero, ba, California oso ezberdina, oso multikulturala iruditu zitzaidan, ezagit. Eta Tennessee adibidez ere cowboyena. Bai, baina igual ez da, ez zen Texas bezala, ezake. Bai, gustatzen zaie country hori, eta baina ez zen hori Texas bezala. Anekdotatxoren bat? Ba, bueno, nire auzoko batek beti ikusten zidan oinez joaten, ba, supermerkatura edo, eta esan zidan, ez daukazu kotxea, eta ez, ba, emango dizut nire txirrindulaz, ez dut erabiltzen, eta bueno, ba, txirrindularekin jaten nintzen egunero, ba, erosketak egitera, eta hori. Eta zegoen xerif bat, ba, hori, trafikoa zaintzen, eta beti ikusten zidanean, ba, gelditzen zuen trafikoa, eta seri. Eta oso lagunak egin ginen, xerifetari, eta bueno, oso divertigarria. Bai, jo, kurioso, bai. Gomendatuko, bueno, ze gomendatuko zenieke han Texasera joatea erabakitzen duen jendeari? Ba, ezagik, ba, asko aprobetxatu denboraz, pasatzen da oso bizkor, eta saiatu, ba, ezagik, ba, beraiei ulertzeko, eta, bueno, hori da, oso zabala izan, ze han dago beste kultura eta... Ze ingelesa ere aldatu egiten da? Bai, ingelesa da pixka bat gogorran. Bueno, ere hori ikasteko, ez? Bai, ikasteko. Ze gomendatuko zenieke Houstonera ikustera edo praktikak egitera edo ez dakit? Ba, a ber, Houston nire lehenen impresioa ez zitzaidan gustatu. Baina, bueno, gero ja jendearekin eta esperientziaz, ba, maite dut Houston orain. Baina, bueno, bizitatzeko kuriosoa da, ez? Dauka la NASA, dauka gauzak ikusteko. Baina hori, bizita bat egiteko, hiru egun edo... Eta ia ikusten duzu, ia interesgarriena. Eta bizitzeko baita? Bizitzeko, bueno, ba, ez daki, niri ezait horko bizimodua gustatu. Ez dakit, beti lanean daude eta ez dira ia kalera ateratzen, ez? Joaten dira etxetik kotxera, kotxera lanera, lanera jatetxera. Eta denboraldi bat, behintzat ikusteko edo esperientzia bezala izateko? Bai, esperientzia, ba, bai, egon dezakezuan eta, bueno, cowboyen bizimodua ikusi. Eta orduan, animatuko zenuke jendeari estatu batuetara joatea praktika egitera edo lan egitera? Bai. Asko animatzen dut. Uste alduzu Trumpen lehendakaritzak
ondorioak ekarriko dituela ara lan egitera edo praktikak egitera joan nahi duten jendearengan. Ba, igual komplikatua da orain Trumpekin, ez? Baina bueno, ez dakit nola izango den orain. Baina bai, lagunekin hitz egin dut, horko lagunekin, eta esan didate, ba, Houstonen dago mugimendu handia Trumpen kontra, orduan, ba, ez dakit. Bueno, ikusiko da. Bai, ikusiko da, hori da. Ba, eskerrik asko, Edurne. Zuri. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.